kantu hau, dernierkarez, omenaldi bat da amatxirentzat. Bere azken momentuetan Alzheimer bat zuen, beraz memoria galdu zuen. Zegogorra. Eta frantsesekin oso zaila zen berarekin mintzatzea. Ez zuen ulertu frantsesez. Beraz, euskararekin dena ulertu zuen eta oso polita zen. Asko sinesten ditut zeinuetan. Bada luma bat beti nire inguruan eta segitzen nau eta horregatik idatzi dut kantu hau. Atxikitzen ditut argazkiak irribarerekin didi. Eta taldea biziki ona da. Bai, haremanak oso onak dira. Oso estresatua naiz. Gustatzen zait ere hainitz kontzertua bukatu ondotik publikoarekin izaitea. Ta ez galditu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenea. Bueno, Juli, ondo etorri zonara, kaixo? Bai, kaixo. Arrasaten lehen aldia, esan Bai, duzunez? lehen aldia niretzat, bai hemen. Eta esperientzia polita, lehen aldi baterako polita ari da izaten, Bai, edo? zinez, oso polita leku honetan, oso fazten naiz. Baionan sortua, Uztaritzen hasia eta gaur egun Baionan bizi zara, ezta? Bai, hori da. Duela 4 urte orain Baionan bizi naizela. Eta zinez Baionan nire bihotzaren irria da. Gustatzen zaita initz karriketan ibiltzea eta zinez oso polita da irri hau. Hemen, sonan Euskal Herriko soinu mapa osatzea da helburuetako bat, eta guazen bada, lehen biniloa zure sorterrian kokatzera, Baionan kokatuko genuke, Bai? beraz eskatuko dizut, biniloetako bat hartzeko, eta kokatzeko zure sorterrian. Hemen inguruan. Hortxe bertan, ongi kokatuta. Zenbateraino baldintzatu du zure inguruak, Baionak Uztaritzek kasu honetan, musikarekiko hautua ematerako orduan? Betidanik kantatzen dut etxean, tipitik, beti, egunero, goizero, arratsaldero. Eta nire gurasoek kantatzen dute ere abesbatza batean, Uztaritzen. Beraz betidanik entzuten duen euskal kantuak etxean, eta hori da nire haurtzaroa, egunero kantuetan, eta ere igandero bazkarietan, amatxirekin, aitatxirekin, beti gitarrarekin nire aita eta kantatzen genuen ere elkarrekin. Kantatzen duen herria ez delako inoiz hilko, ez da? Ez hori da. Ederto, beraz, familian inguruan, betidanik izan duzu musikarekiko saretasuna, beraz, ulertzen dugu, ez dela kasualitatea zu musikari izatea gaur egun. Nire familian ez da profesionalki, baina niretzat evidentzia bat zen. Kantaria ez da nire lehen lana, ergoterapeuta naiz, hastapenean, lan egiten dut aurrekin, elbarritasunekin, oso desberdina da, baina nire ustez lotura bat da oso sentikortasun pertsona naiz, eta aurrekin ere, elbarritasunekin nire sensibilitatea erabiltzen dut haiekin ere, holtza gainean ere, beraz lotura bat da ere bai. Beraz, emozioa oso garrantzitsua da zure bizitzan, ez da? Bai, nire bizitzan oso sensibilitatea hainitz dut, baina niretzat bizi normalean oso zaila da partekatzea, zabaltzea nire emozioak, nire sentimenduak, eta horregatik musika egiten dut. Zer entzuten da Baionan gaur egun? Ze musika entzuten da herriko kaleetan, tabernetan, jatetxeetan? Astebururo, errugbi zale handi bat naiz, beraz astebururo Baionako taldera ikusten. Zale amorratua, zarela badakiko. Bai. Eta larun batero bada giroa biziki polita, karriketan, eta abes batzekin, bandarekin, eta hori gustatzen zait hainitz egia ikan Baionako giroa, beti bada zerbait karriketan, musika, eskual musika, eta bada kultura bat polita bai. Zure etxetik, esan duzu, euskal kantak, zure etxetik eran dituzula, euskal kantak bakarrik edo zer entzun izan da zure etxean? Oroitzapen bat dut,
txipian nintzelarik, aitak beti kantatu zuen abes batza batekin, eta beti kantatu zuen zazpiako jal batetik kantua. Eta hori da nire lehen kantuaren oroitzapena, nire ustez, beti kantatzen nuen aitarekin kantu hau. Eta orain ere beti kantatzen dut nire kontzertuetan gustatzen zait hainitz kantu hau. Esan genezake, Ipar Euskal Herrian euskal musikarekiko tradizio sakon eta sendoa dagoela, iritzi berekoa zara, horrela bitxituzuzuk? Bai, beti da nik hasi nintzen eskual kultura batean, danza, musika eta txita amatxirekin ere, eta ustaritzen hasi nintzen, eta ustaritzen ere baziren hainitz kontzertuak, antzerkiak, dantzaldiak, eta adibidez urtero bada Artzaro Festibala, jauteri garaian, eta zinez jauteria oso polita da, antzerkiekin, kantuarekin, eta bai, ohitura hori nire bardean da, eta hasi nintzen horrekin, bai. Eta zu ere, euskararekin baduzu, hartu zinuen, ez? Gainera lehen bakarkako lan hau, eklog, bada, neurri handi baten, zuk bakarkako bidea hasi, baina gainera euskarari presentzia nabarmena emanez. Bai, orain, bai, euskara praktikatzen dut, egunero, entxatzen dut. Zaila zen prozesua, ikasi prozesua, baina dora 10 urte hasi nintzen ikasten euskara, eta luzea da, zaila da, baina orain, uste dut eskoldun berria naizela, eta gustatzen zaita hainitz hizkuntza hau, mintzatzeko eta kantatzeko holtza gainean, eta nire kantuak orain idazten ditute euskaraz, eta arrotasun handi bat da niretzat, bai. Guazen, Juli, hobeto ezagutzera, bakarkako bidea, hasi berritan, esan dezakegu, urte bete eskaz, zer moduz doa bide hau? Bai, oso zaila zen ere, baina urrian kaleratu dut nire lehen diskoa, bakarrik, eklor deitzen dena, eklor loratu euskaraz, lore bat bezala, zenta nire bihotza idekitzen dut, dena erraiten dut disko honetan, erresagoa da niretzat musikan nire bizian baino, eta bai eklor, arrotasun handi bat da niretzat, nire lehen diskoa, lehen nina bezala, eta luzea zen, 3 urte hartu nituen dena idazteko, eta dena komposatzeko, baina orain lortu dut eta kontzertuak egiten dugu nire musikariekin. Oso, ongi gero kontzertuaren inguruan galdetuko dizute aurrerago. Bakarkako bidea egin horretik baina, zertan aritu zara? Bai, aurretik hasi nintzen kantatzen beraz tipitik, baina gero Baionako kontserbatorioa izan eman nuen, kantu lirikoa egiteko, 3 urte, oso ongi zen, zaila zen kantu lirikoa, baina oso ongi zen niretzat nire hauts teknika menperatzeko, zinez. Gakoak eman dituen, hainitz, kantatzeko ongi eta ez min egiteko nire hautsan. Horregatik oso garrantzitsua zen niretzat garai honetan, gaztean nintzen, 16 urte nituen. Eta gero orkestra batera besartu nintzen, orkestra arpej deitzen dena, nire udako lana zen, beraz oso ongi zen niretzat, 18 Gazte zinela. Bai, eta erriko bestak alaiturik, oso ongi zen, baina oso akingarria ere, gau erditik lauetan arte, oso zaila zen, baina nire esperientzia egin nuen ere orkestra horrekin. Eta orain, ere, kabarre talde batean naiz, kantari eta dantzari gisa, eta hori oso desberdina da nire diskoa baino. Beste persona, beste Juli bat da, holtza gainean, lumekin, dirdirekin, eta
errola bat dut, oholtza gainean, pizkat izarra bat naiz oholtza gainean. Eta gustatzen zait hainitz ere ikusgarri polita da, eta hori da. Eta nola egiten duzu hori guztia agenda baten bateratzeko eta egiteko, ez? Bakoitzak ikuskizun bakoitza bereizteko, ez da izango. Sartzen da. Bai, ez da sartzen da. Sartzen da, baina nire prioritatea, nire lehentasuna da nire proiektua diskoarentzat, Eklor diskoarentzat, beraz Eklor lehentasuna eta gero ikusten dut nundira utxak, zuloak eta hori da. Ederto, esan dugu, Eklor zure proiektu musikala dela lehentasuna, popa eta rocka uztartzen dituena esango genuke, ez da? Bai, hori da. Bai, zuzenean pop-rock estiloan gira, lau musikariekin, eta badut ere akustiko modu bat, gitarristarekin, pop-folk da gehiago, baina talde osoarekin pop-rock estiloan. Bai. Eta nola egizenuen kantu lirikotik poperako jauzi hori, salto hori, modu naturalean egin zenuen, edo konta iguzu hori apurtxo bat? Bai, beraz, kantu lirikoarekin ikasi nuen hauts teknika. Teknika hartzen, ez da? Bai, nora arnasa hartzen, nora ez minik egiteko, eta hori nire teknika da. Hor dago oinarria eta gero hortik aurrera? Hori da, bai, eta gero, kantu lirikoa ez da nire kantu estiloa. Baina azkenan gustatu zitzaidan hainitz ere, hori kantatzea. Baina gero biztan dena pop estilora joan nintzen, eta nire kantuak idatzi nituen ere. Uste dut seguraski bada lotura bat, bien artean, zenta hauts teknika unibertsala da, eta ere interpretazioa ere, kantu lirikoan bada interpretazio bat hitzekin, eta nire kantuak nire hitzekin ere oso garrantzitsua da, beraz dena garrantzitsua da nire bilbidea eta kantu lirikoa batez ere bai. Zerk bultzatuta eman zenuen zure bakarkako proiekturako pausoa? Hastapenean ez nuen nahi egin nire lehen diskoa, niretzat sobera zaira zera. Zailtasun handiak ikusten zenituen. Bai. Baina ezagutu dut Pascal Etxepare, estudio bat du Azparnen. Duela 10 urte ezagutu dut. Eta Pascalek bultzatu nau, nire diskoa ateratzea eta baina ez nituen kantuak, inoiz ez nuen idatzi kantuak, beraz saiatu dut, eta momentuan galdu dut ere nire amatxi, beraz inspirazioa hainitz eman zidan ere idazteko, eta azkenean dena erresa zen, eta fite idatzi ditut nire kantuak, eta bai. Beraz, Pascal Etxepareri esker. Berari eskerrak eman beharko dizkiogu, ez da? Bai, zinez mil esker Pascal. Ez da, askotan beharri izaten dalako, alako bultzada baten batek lagunduko dizuna azken zalantza horreik argitzen, saiatu eta bultzatuko zaituen, ez da? Bai, zinez, behar nuen hori, ez nuen egin deus. Bai. Desberdintasunik nabaritu izan duzu bakarkako proiektuan, gaur egun, zu apura lider zarela, eta bestelako proiektuen artean, taldean lan egiterakoan? Bai, azkenean bakarko proiektua Eklor ez naiz bakarrik, holtzak egitean, ditut lau musikariak, beraz ez naiz bakarrik, baina dena egin nuen bakarrik, eta hori interesgarria zen ere ni ezagutzeko. Nire pertsonitatea, nire lana metodoa ere, nire pazientzia eta antolaketa dena. Oso interesgarria zen. Orain, uste dut, hobe ezagutzen dut neure buruari, nire ustez. Eta taldean, desberdina da, kabarre taldean adibidez ez naiz zuzendaria. Beraz, ez dut deus egiten
kantatzen baino. Ardura askoz gutxiago dituzu, Ba, ezta? bai. Eta hori ere ongi da. Ongi dago, bai. tarteka gauza batzuetaz ahaztu eta Ba, momentuaz bai, gozatzea lasai bakarrik. izan, eta Lasai bai, izan. ongi ere. Baina desberdina. Bueno, guazen hitzak badilako garrantzitsuak zure kasuan, Juli. Esango nuke, eta nik hau ja frantsesez ahoskatzen ez dakidalako, eskatuko dizute ongi esatea arazorik ez badago bintzat, azken lastana izango litzakeena, abesti hori amatxiri eskainetakoa da, Bai. ezta? Ze abesti da? Dernier Carez, nire lehen abestia zen. Lehen abestia egin zenuena. Bat, idatzi nuen kantu hau duela 3 urte orain, nire amatxi hil zenean. Eta bai, hainitz inspirazioa eman zidan. Eta kantu hau, Dernier Carez, omenaldi bat da amatxirentzat. Bai, zinez oso hurbilekoak, hurbil ginen amatxirekin. Eta berarekin ere egingarria zen, ez da egingarria, ez dakit. Baina euskaraz mintzatu nintzen berarekin. Bere azken momentuetan Alzheimer bat zuen, beraz memoria galdu zuen. Zegogorra. Eta frantsesekin oso zaila zen berarekin mintzatzea. Ez zuen ulertu frantsesez. Euskaraz bakarrik mintzatzen zineten orduan. Beraz, euskararekin dena ulertu zuen eta oso polita zen. Ez nuen maila askiona dena erraiteko, duela 3 urte. Baina orain nire ustez oso ajo da. Eta okerrez banabil, eta zuzendu idazuzuk, horrela ez bada, Lumaire abestian ere badago amatxiren presentzia? Bai, hori da, amatxiren, aitatxiren presentzia eta otioren presentzia ere. Bai, asko sinesten ditut zeinuetan. Eta bai, duela 3 urte egingarria da, bada luma bat beti nire inguruan eta segitzen nau, eta horregatik idatzi dut kantu hau. Ez da triste, kantu hau nahi nuke zerbait alaia pozarekin, eta hori da, Lumairean. Zure ama hizkuntza frantsesa bada ere, esan genezake amatxiri eta aitatxiri esker eman duzula euskararako jauzia, horrela esan genezake? Bai, zinez, betidanik entzuten nuen euskara, aitatxi eta amatxiren etxean. Beraz, bai, orain ikasten dute euskara nire ustez ere nire aitatxi eta amatxi biziarazteko ere. Bai. Oso ongi, eta gogoratzen baditugu ez direlako sekula joango, ezta? Zertan da desberdina, euskaraz abesten duen Juli edo frantsesez abesten duena? Egia erran, publikoek erran diote, erran dit. Ez naiz berdina euskaraz kantatzen dudanean, edo frantsesez kantatzen dudanean. Ez dakit, bitxia da. Baina zuk ez duzu barrutiken alderik nabaritzen. Ez dut deus aldatzen, baina nire ustez euskara arbasoen hizkuntza da, beraz behar bada zerbait pasatzen da nire barnetik. Nire ustez euskararekin simpleagoa naiz, holtza gainean, naturalagoa, eta frantsesarekin teknika hotsa gehiago edo bultzatzen naiz gehiago ezakit. Izan daiteke? Bai. Eta zeren arabera sortzerako orduan, zeren arabera aukeratzen duzu, abesti bat euskaraz edo frantsesez sortu? Galdera ona, nire ustez gaiari arabera da, gaien arabera da. Ez dakit baina nire diskoan, adibidez, nire euskal kantuak alaiagoak dira, nire frantsesak baino. Eta hori ere, ez dakit nora azaltzen, baina hori da. Badira gauza batzuk ezin direnak azaldu. Azaltzeko saiak direnak, ez da? Bai. Osongi, gaurkoan Euskal Herriko soinu mapa osatzeaz gain, sonan, badugu aukera zuek zuzenean ikusteko, Juliren proiektua bertatik bertara ezagutzeko, gaurkoan abesti batekin zatoz, kontu iguzu, ze abesti den? Bai, nire kantua iraganean da. Eta nire haurtzaroko oroitzapenak kontatzen ditut. Nire diskoa oso nostalgikoa da, biztan dena. Amatxirengatik eta dena. Eta kantu horrekin kontatzen dizkit. Nire haurtzaroko oroitzapenak, aitatxirekin, amatxirekin.
Eta oso alaia da kantu hau, pixkat rock da ere, eta zuzenean ere gustatzen zait hainitz, eta publikoek ere, publikoei ere gustatzen zaia hainitz. Oroitzen dut dena bere usain bezoa, bere kantari ahotsa, bere eskuma eta garriak, berotzen du nire gaitzak. Oroitzen dut dena txakurraren zaukak, telebista emankizunak, jostaketak baratzean, bere kulunka gainean, pasatu den garaia, adio esan zuten, atxikitzen ditut argazkiak, irribarerekin dirdin begiak, bizi nahi nuke iraganean, oroitzen dut dena gaztain bilketa, saskiandiarekin oianian, da gero amitsixu kaldean, denak elkarrekin etxean. Oroitzen dut dena bizitzaren ikasgaiak, euskaritzakaren hautsan, oitura berdinak bazkarian, irintzina igandero maian, pasatu den garaia, adio esan zuten, atxikitzen ditut argazkiak, irribarerekin dirdin begiak, bizi nahi nuke iraganean, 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 pasatu den garaia, adio esan zuten, atxikitzen ditut argazkiak, irribarerekin dirdin begiak, pasatu den garaia, adio esan zuten, atxikitzen ditut argazkiak, irribarerekin dirdin begiak, bizi nahi nuke iraganean. Nolakoa da zuren kontzertu egun bat? Oso estresatua naiz, Bai, ezta? antolaketaren gatik, bai, erran dizut bezala, antolaketa, animaleko antolaketa da, eta dena niretzat, dena antolatzen dut bakarrik, setlista, soinu teknikariak, argiak, nola doaiten gira, autoak, ara ez, kamioneta, ara ez, Dena azte arduratzen zara. sarrerak saldutak dira, ara ez, zenbat, beti estresa bat da. Bai, Baina, azkenean, holtza gainean gira, eta hori da momentu garantzitsua. Oholtza gainean esan duzu, loratu egiten zarela, ezta? Bai. Diskoaren izenburua ari aipamena egin da. Orduan loratu, baina kontzertu egun baten, hainbat eta hainbat gauza daude, egin beharrekoak ikusten ez direnak, ezta? Bai, zinez, dira hainitz gauza egiten ditu dara. Eta bai, kontzertua zati tipi bat da. Egun osoko. Bai. Eta kontzertu baten zer da gehien maite duzuna? Holtza gainean izaitea, partekatzea nire musikariekin, publikoarekin ere, gustatzen zait ere, hainitz kontzertua bukatu ondotik publikoarekin izaitea, hitz egitea, eta hori gustatzen zait hainitz, bai. Eta gutxien, kontzertu egun baten gutxien gustatzen zaizuna? Antolaketa. Antolaketa. Bai, antolaketa. Burua oso askardoa, bai, beti, eta
ez ongiro egin, dena ez dut maite. Eta zer nahiago, etxetik gertu ala urruti jotzea? Ez dakit. Biak gustatzen zaizkit, bai. Baina egia erran, nire ustez, ajera hobea da, egoaldean. Bai, Ez dakit, zergatik. Uste genuen, ez genuela ez ginela oso publiko beroa, baina horrela diozu, bai, Hemen bai. beroagoa gara Ipar Euskal Herrian baino. Nire ustez, areta ere hobea da, nire kontzertuak bitartean. Beraz bai, hemen Bilbon, ala Donostian, gustatzen zait hainitz. Eta baduzu toki kutsunik jotzeko bereziki maite duzun lekuren bat? Ez dut, inoiz ez dut kontzertua eman han, baina gustatuko dut Zezen plazan, hori da? Baionako Zezen plazan. Baionako Zezen plazan. Zergatik? Lekua oso polita da. Ez naiz korridaren zare bat, baina lekua... Zezen zalea ezara, baina lekua maite duzu. Lekua oso polita da, eta ere, tipian nintzelarik nire gurasoekin joan ginen kontzertura ikustera urtero, beraz, ohitura bat zen, eta zergatik ez nire txanda holtza gainean. Lotura simboliko hori badauka, ez da? Bai. Eta zuren kontzertuetan, ze bertsio ezin da faltatu? Nire kontzertuetan kantatzen ditut bi kantu, bi bertsio. Lehena itsasoa gara, Einaute Elorrieta kantu bat, oso polita, eta Mourir sur scène, Dalida kantari kantu bat, Dalida kabare mundura etortzen da, ni bezala, beraz, erreferentzia txiki bat da, eta Einaute Elorrieta itsasoa gara, kantua oso polita da, John Mayaren hitzekin, oso poetikoa, metafor handiarekin, eta gustatzen zait hainitz, beraz hori ere garrantzitsua da niretzat partekatzea, eta publikoak ere gustatzen zaio hainitz ezaguna dena bestia, ezta? Beti kantatzen dute errepika oso polita da. Eta gaurkoan, bertsio batekin zatoz, eta okerrez banabil, hain justu ere, itsasoa gara bestearekin. Hori da, bai. Argi zenuen hasieratik abesti hori abestuko zenuela sonan, bai, ezta? Eta zerrekin, bai. Euskal Herriko soinu mapa honetan, kokatu beharko dugu, Einaute Elorrietaren itsasoa gara, Kentzazpiren itsasoa gara bestia, bai. Einaute Elorrieta, Gernikan kokatuko genuke, gutxi gora bera. Hemen? Hortxe, gutxi gora bera, hortxe, beratxo, venga. Ale. Hor kokatzen dugu. Begiratu atzean, hortzi mugatsutan, zure begien zerutan. Begiratu maitea, amildegi ertza, biziak hilak ametsak. Ez biratu gauean, izagura, zure begitan piztu da. Orain hemen gaudera, bide gurutzean, utz ditzagun beldurrak atzean. Ez gara izan onenak,
behar bada, baina gure bizitza izan da. Mendetako kanta, erditu da. Gure ordua heldu da. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malkoa esker, orain itxasoak gara. Orain itxasoak gara. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, gure ametsaren bidea. Izan garelako, oraindik ere bagara, ta beti izango gara. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malkoa esker, orain itxasoak gara. Itxasoak gara. Bueno, Juli, ja elkarrizketaren amaierara heltzen ari gara. Bai. Eskatuko dizut gomendio bat egiteko, ikusentzuleari begira. Euskal Herrian musika talde, jaialdi edo kultura arlokoa izan daiteke. Ez daukazetan musikarekin zerikusia izan behar, baina jaialdiren bat, aretoren bat, talderen bat, gomendatzeko, esaiguzu zein den, Bai. ekimen hori, zergatik aukeratu duzun, eta saiatu mapan kokatzen. Ados. Gomendatzen dizuet Getxo Folk jaialdia. Ongi. Oso polita baita. Eta ere simbolo bat da niretzat, eta nire lehen esena, oholtza zein ego eskolegian, joan den irailean, Getxo Folk parte hartu nuen, Benito Lertxundi omenaldi bat zen, eta zinez zoragarria zen, nire lehen urratsak ego eskolegian, kantatu nuen Olaia Entziarte, Olatz Salvadorekin, Idoia Sunmendirekin, Miruarekin, Sorotan Bererekin, eta zinez zoragarria zen. Gehiago ezin dezakegu eskatu, ezta? Eta bai, eta oso polita zen gaua honetan, beraz, bai, gomendatzen dizuet Getxo Folk, badira hainitz kontzertua eta oso polita da jaialdi hau. Ederto, jarri dezagun biniloa Bai. beraz Getxon, Getxo. gutxi gorabehera. Bai, hortik, Bilbo Bai. inguruan, kaso, hortxe, Hortxe. hortxe oso ongi. Zelako, ez? Ahazteko moduko eguna izango zen. Bai. Bai. Estresa hainitz ere. Bai, ezta? Urduritasun Bai, berezi bat egongo zen, bai. ulertzen dut. Bai, eta izen handiekin jotzea. kantari famatuekin, eta ni bakarrik nintzen Julie, Norda Julie. Eta lehen urratsak oso politak ziren niretzat, bai. Mhm. Zer goratzen duzu beste jaialdi berezi hartaz, beste zerbait goratzen duzuna? Zer gehiago, bai, elkartu nuen ere Janus Lester, hor zen ere, ez dugu partekatu kantu bat, baina oso diatorra zen ere nirekin. Zinez denak beroak ziren nirekin, eta oso ongi nintzen, azkenean ez da konkurrentziarik, denak elkarrekin gira eskola artistak, eta oso polita zen.
etxean bezala egon zen, Bai, ezta? zinez, bai. Zer ongi. Guazen bada, azken txampara. Bai. Eskatuko dizut, hemen lau vinilo ditugu hemen zuk irakurri gabekoak dira. Ok. Lauetako bat aukeratu, irakurri altuan eta erantzun. Vale? Edo zein aukeratu, nahi duzuna. Nik irakurtzen dut? Bai, Ok. Karaokean zein kantu abestuko zenuke publikoa argitzeko? Badakit. zein abesti izango litzateke. Pour que tu m'aimes encore, Céline Dionen kantua. Vale. Bai. Hori, hori ondo ikasi aduzuna bestia izango da, ezta? Gogoz ikasten dut eta nire kantu kutxuena da eta Céline Dion, Bueno, Juli, holtza gainean, emozioak adieraztekoa zara, loratzekoa, eta guretzat ere zona oso unkigarria izan da. Eskerrik asko. Mil esker zuiri.